Munduan zehar gauza ugari gertatu dira, baina guk 1997an gertatutakoari erreparatuko dugu. 1997an Mexikon hurakan gogor bat egon zen, eta 1999an beste txiki bat Floreagan, gure sarrera. Txikitatik izan gara bihurriak. LH-en hurakan bihurtu arte, baina DBH-en sartu ginen unean, irakasleei esker gure hurakana baretzen joan zen. Naiz eta oraindik noizbehinka haize bolada txikiak egon. Venezuelan terremotoa handi bat izan zen, eta aldi berin Florian beste terremoto batzuk sartu ziren. Inok ez dakit zergatik, baina 14 urte eta gero Floriak oraindik tente zeitzu. Guggenheinen artista garrantzitsu askon lanak jarri zin arren, Florian sartu zin 71 eskulturebik superegonik ez da. Titanic pelikula famatuan bezala, gure bidean zehar iceberg bat edo beste topatu dugun arren, gure bidea jarraitzen jakin dugu, amaierara iritsi arte. Atzaldu, zeitu uste hor, Lorin, eserik egana zikintzen. Mentxe bat, txikiteko erretatu bat ikusten. Erretatu mitiku, Erretatu epa. Zaltza akordatzen erretatu honekin. Ahoi, ontsa, horrelok, mentxe eserik eta inean. Bai ba, bueno, nien naiz akordatzen, gaur entean naiz erretatu zeinek atazion da dana. Nola huntzan ba? A ber, hemen martxa pixke falta da. Hemen atzik naranja jarriko dugu. Ta naranja gozoen hori pixket. Ta gero, beltza jarriko dugu. Hola, ez da bantzematen ze eskolataku dan, Hor, Florean jarriko letrakin, da hor, tamen Floriako etxetxuen. Hola, atzi oso ondo dau. Aber, Arian ezuk, parrear txintxoar pexe jarri. Ta zuk egoitz, Arian edau nahi betxu. Hola, oso ondo zaudete. Aber, erretratatako egon geldik, Nire ustez, Floriatik pasaudan gelaik onenetako izen da. Ta peni hartuko nire bihutzin jutielako, baina, bueno, bidik segi berdebe da behasei opena onena opatze xobet. Zinezgarri segera da, ez? Hemen ikustuzten etxotan gure haur hezkuntzako laburutik pasazien da, gela hauetan izan ziren gure lehenengo urtik eskola honetan. Zertan ezate! Venga da novela, Venga da novela esan dut! Ui, ze izate hemen? Gure txikiteko oroitzapen batzuk ikusten, nabazu? Oindala 14 urte, gu amentsa hasi ginen, 2 urteko gela honetan. Hemen eman ginuzen gure lehenengo pauzuk, da esan lehik hemen ez dut endura lehenengo aldiz gaur egun gure jendi dana. Hemen hasi ginen gure lehenengo koloriketa ikizten. Eta batxe hemen jolaz asko indeku da. Ez gehaztuko ez da, Arantxa Damaiakin ikisi gino zen kantukin, eta behasek erakutsi zizkigu ben gauz danakin. Hemen 3 urteko gelan kolorit perfezionatzen ikisi genuen, eta nola ez, gure lehenengo zemak isike hementxe bertan ikisi genuen zen. Mila deratxoen ikisi genuen da. Ondo biratzen jaldan, nino. Atxe-atxelan, gure kaligrafi honan lehen pausuk eman ginutzen. Ahurrak eta jostailuak igerilekura joan dira.
Atxeatxo usten hasi ginen iraurtzen da ondik hortan segitzen. Ja jai hartzeu tilintaran jantako dugu? LH-ko bidea zibetu. Momentu asko parteka bitu barkarren hartin, baina ez askigu aztuko behine patiso berdin pasauteko momentu. Aitor, zein dizu mantalakin? LH-na ez du berra, berra guztu? Baina ez eman tal. Jo, ikuri izango. Bai, zoze bai. Nere ikasle buruz itzin berdetela? Egixe esangot, mundun dauzketen ikasle honenak dauzketela onartzeak. Oso arrozatik nire ikasleikiko. Mundun din ikasle jatorrenak, zintzonak, eta beti esandaku egeolako. Baina klasin ez da zarata ikeoten. Isilik goteie eta jator portatzeie. Eta erantzun txar bat inonatik ez tezuan duko. Gero gelaia da beti garbi-garbi den. Atzaldin geratzeie pare bat ordun, garbitzen, eta hori eskertu azken finin. Gaina nota aldetike ez dakit ze generazio da baino. Dana dienak. Inok ez du suspentzua datatzen. Zertan izate? Hemen txerilatzen gertateko gauzen bideo dituzten. A ber? Sigue ahora la siguiente. No se va, siguiente. Se Bettini. Cruz, siguiente. Horas. Venga. Siguiente. Nere bilbide Florian, irakasle danak exagero batzuk. Daneako kejie, itxe genula beti kejan. Ta zenba bronka zilatan gauzke eseriteotatik. Jartzi ezilako moduo, ta pertsianakine iguela. Gu hor goizero pertsiania isotzen betxu ze muskula. Ta beste gelanetan automatikue. Apustu egingo nuke gu junda dana aldatze dela. Baina bueno, hau ez tala kejie, dana hobetzearen ezatet. Cecilio, hau anonimu da, ez? Bueno, Carlos, ¿se pasó, Zach? Me se ha enganchado el brazo. Carlos, se me ha enganchado. Bueno, zuke LH bueno usatzen ditun, Vamos a empezar con la clase de lengua. Vamos a repasar las tildes. A ver, Yune, ¿cómo se dice esto? Mariposa. Qué mal, Yune. Vamos con la siguiente palabra. A ver, Aitor, ¿qué pone aquí? Anekdota. Bueno, mejores, ¿Ya está hori? Bai. ¿Ya has quedado? Joder, Aitor, fables. Bueno, desastre. Vamos a trabajar los números. A ver, One, ¿qué número existe? 11. Dios. Ahora, Aitor, dime este número. 16. Por Dios. A ver, pues vamos con el último número. 3. Una pregunta. ¿Escenario qué es? ¿Llana o estrújula? Floriako ibilbide etzan LH mugau. DH-ne ongea. Zen. Hori gutxi izango da zan,
nire ikasli daukean beste gauzon bada eskuzabala bizela. Askotan bakizu irakasli garbordo bilatzen jo gelaneteko eta denbori bat ere horieko ez, eta horrazte ikasli lan da lan. Eta orduan batemati borrami fantasakola da, borraumak airin ikusteio baino, ez da izetan alkarri jotzeko, gauze borratzeko ez. Gainea, beste gauzon bat behasena da eozen jortzera jeula nun batea beti ondo konpuz. Jekianik, kuadernoz nahaztu naiz. Venga, segi. Liburu berran da. Gune olai altzea, zu zertan ibilizea. Venga, segi. Iatzea emango tarpexe hauete ikusteko. Joe, Floria dana ona, oso ona gaina. Beti hortxe daude launtzeko, kriston ondo tratatze zaitu be. Gaina, igual lanak asko mangoitzu be, baina ni zeuru nago hori gure honeako itebela. Da gaina, kriston maie da, eta hori etorkizuneako asko zoio da. Azkenin, nire ustez gugea familia handi bat. Ta ni zeuru nago, nire seme alabak ona ekarriko ditela. Zehola ondo erten aldeet. Guapa ez? Ola esan da nahikoe? Ez aldak uste iskiak isotzen, no? Zena uste, berez zaiztie? Bai nigo, Abai, bazen ordu. Esatetan bezala jende lasaxeria. Ta euseleko aguzela danakin ondo konpontzeia. Hizkuntze aldetik, edukazio aldetik eta dana aldetik. Beti batemate zoze galdetu ezkio, beti emango xobe. Zoze ezkau ezkio, batie, edo zerta balixoela nire ikaslik honena dizela. Ta hori eskertzeku da gaur egongo jendekin. Ni beti haitzen jut hor irakasleelan jende izateula, beste irakaslea izateula. Ze, ikasle hoxe ze da, nire ikaslekin etzaizte zartu, nire ikasle honena dita. Ta, hoxe, besteik ez, ez atie holako ikasleik ez da hola inun, eta ez da lan niri dizelako, honena dizelako da hori beti jaingoztu gaina. Eta eozei lekoa jutu azeate, hor ikusi uste honena dila, eta ondo segi, hemendi bazuzteta. Urtero, oporrak ere hauzen egutera azken eguna iatzeko deziatzen, baina aurtengo oporrak ez di beste urtetako bezalako. Aurten, kurtsoz gain bate eskola zaldatzela, eta hau gure Floriako azkenengo egunera notak jasotzeko egune. Bueno, nota banatzen hasiko geha. Zer falta da hor? Zer falta da. Con los terroristas. Eta guapu dila esan aldet.